Egunon, ongietorriak Usurbilean. Gaur alboan dakat Udasarrieta, eta atzera begiratu besterik ez dago, ikusteko ez, zein den, agerraldi, edo zein nola ditu agerraldi txo honen helburua ez, eta da, gure herriko paretetan, Udasek egin digun artelana aurkeztea ez. Nik esan berdet, asko gustatzen zaidala Udasarrietaren estiloa, eta plazerra dela benetan, ez, gure herrian toki bat izatea bere lanak, ez. Planteamendua egin zigunean hasieran aukera ezberdinak aztertzen aritu ginen, toki ezberdinak, eta azkenean, frontoiatze honek badaka Usurbil-Arrontzako toki berezia da, eta ikusi genuen, toki ederra izan zitekeela lan hau egiteko, eta orain planteamendua ikusi eta orain bertan ikusi gauzatuta, uste dugu bete-betean asmatu dugula. Enkarguzko lan bada, nolabait erakutsi nahi genuen Usurbilek eta arteak zer nolako lotura duten. Hori da ere Harriaitz bisitak erakusten duna, eta lana amaituta ikustean, iruditzen zaigu benetan asmatu dula eta islatzen dula erakutsi nahi genuen hori ez. Gaur egun turismoa asko hitz egiten da, esango nuke turismo ereduaren eztabaida bera ere mahai gainean dagoela, eta noski Usurbilen ere badaukagu eztabaida horretan gaude, zer nolako turismo eredua bultzatu nahi dugun gure herrian. Turismoa hitz handia da, eta esango nuke askotan zer nahitarako erabiltzen den hitz badala, baina gure ustez turismoa zerbait baldin bada izan behar du hartu emaneko ekintza bat, ekintza interaktibo bat esango nuke nik, ez? Elkar ezagutzeko eta batez ere elkar aberasteko balio beharko lukeen ekintza bat, ez? Eta ezin dugu gure ustez turismo bat bultzatu gure herri balioei edo gure herri nortasunari uko eginez, ez? Nolabait gure herri nortasuna desitxuratu dezaketen egitasmoak, azpiegiturak, eskaintzak, ez datoz, esan bezala bultzatu nahi dugun turismo eredu horrekin bat, ez? Guretzako Usurbilek badauka zer erakutsi, badaukagu munduari zer erakutsi, eta zer erakutsi hori da guretzako klabea kultura. Kultura, artea, gure hizkuntza, euskera, gure herri nortasunaren parte diren balio guzti horiek, ez? Eta ni uste dut, Usurbilgo kaleetatik buelta bat ematen baldin badugu, ez? Aski da ikusteko ze altxor ditun, zer nolako artista handien lanak ditugun gure herrian, eta herri honek ere badauka bere horretan, ez, 60ko hamarkada hartan izan zen kultur estanda horren lekuko da gure herrian, baina ez dugu geratu nahi soilik izan ginen hartan, guretzako hori importantea da azpimarratzea gaur egun ere zer garen, izan ginen hori oinarri hartuta, lehengo artistei, lehengo Zumeta ere oraindik hor daukagu, edo Alejandro Tapia edo Arrastalun lanei tokia egiteaz gainera, gaur egungo artistei ere toki bat egiten jarraitu nahi dugu, eta nahiko genuke ere noski Harriaitzek ere guzti horiei toki egitea ez. Orain dela gutxi, gure herrira artea ekarri eta sustatzeko plangintza hortan Irantzulekue artistaren mural bat egin berri dugu, herriko beste toki batean, eta orain Harrietaren lanari egin diogu esan bezala eta ni ez naiz gehiago luzatuko, Harrietari pasako diot hitzan, uste gaur gala bera protagonista, eta ez ni, eta beraz, berak ere esplikatuko digu, zer da hau, zer jasotzen du. Nik uste gaur protagonista dela herria, ez?
Kriston aukera politia da aurkitzea olako herri bat, non artea bere garrantzia dukan, ez? Ni betidanik margolaria naiz, estudioko margolaria izatez, marrazkilaria, eta orain dela urte asko, hasi nintzenetik lan honetan, niretzat argi zegoen artea leku guztietan egon behar dela, ez bakarrik estudioan edo galerietan edo museotan, baizik eta gehien bat kalean, eta gero ere bai gure egunerokotasunean, ez? Izan behar dela, nola esango nuke, gure bizial, gurekin doan zerbait, ez? Banda sonora bat bezala, ez? Bukatzen digun bezala gure bizitzari musika eta sostengu hori, bai artea lagundu behar du olako moduan, ez? Orain dela, beti, galetzi gatenen mural honi buruz, aipatzen dut lehenengo taller bat egin duela Usurbilen, ez? Herriko gaztetxoekin. Eta zan pixka bat, hausnarketa, taller hori proposatzen zuen, hausnarketa bat, herrian bertan, paretetan gertatzen den gauzei buruz. Hori irakurtzea ikastea, hau da, gure Usurbileko herrian paretetan aurkitu ditzakegu muralak, aurkitu ditzakegu grafitiak eta aurkitu ditzakegu pintadak, ez? Eta hori bereiztu behar da, ez? Eta baita ere jakin nola, belaunaldiz, erabili izan ditugun herritarrok paretak gure kezkak, gure protestak, gure gauzak adierazteko, ez? Eta hori ezin dugu ahaztu, ez? Eta oso garrantzitsua da hori irakurtzen jakitea, ez? Orduan, goratzen dut aurrekin, zeiatu ginela ariketa bakar batzuekin, bereizten hori, zer den mural bat, zer den grafiti bat, eta zer den pintada bat. Eta gero ere bereiztea gauza oso garrantzitsu bat, ez? Zer den legala eta zer den ilegala, ez? Askotan gure ikuspuntua emateko ilegaltasunean sartu behar gera, pintada bat egiteko, eta beste batzutan adostasuna badaukagu udaletxearekin edo herriko bizilagun talde batekin, eta aukera dugu era legal batean mural bat edo grafiti bat egiteko, ez? Eta nola hori da daukagun egoera, ez? Hortik aurrera, hausnarketa hori egin eta gero herrikoa gaztetxoekin, sortatu zen aukera nire lan bat gehitzeko Harriaitz proiektu oneri, edo baita ere herriko, nola esango nuke, herriko kolekzio edo, ez dakit nola esango nuke, kolekzio horreri, ez, edo, eta proposatu zizkidaten leku batzuk nire ideiak aurkezteko edo nire proposamenak egiteko, eta azkenean sortatu zen hemen erakusketa egitea. Arginakan oso garrantzitsua dela hilabetero antolatzen diren bisita hauek, ez? Eta jarri nahi nuen hori nire muralean, hau da. Enekien mural honekin, ez nekien urrengo bisitak nola ingo diren, hasiko diren mural honekin edo amaituko duten mural honekin edo tartean nengo den mural hori, ez dakit, baina nik Arginakan nik Usurbilen topatutako, paretetan topatutako gauz horiek errepresentatu nahi nituela nire kuadroetan, ez? Sortu nahi nuen nire murala eta herrian dauden beste muralen artean konexio bat, ez? Eta horretan lanean hasi nintzen, ez? Egiteko modua niretzat ere garrantzitsua da, ez bakarrik gaiarekin lotu nahi nuen nire murala beste muralekin, baizik eta egiteko moduan ere. Ikusten baduzue mural hau, teknika ezberdinak erabili ditu margotzeko. Dago espraia, daude espraia guztiz erlazionatu grafitierekin, daude pintura akrilikoak eta erlazionatua gehiago muralismoarekin eta gero daude rotulkiak erabiliak, igual pintadekin eta gauzaiekin erlazionatu, ez? Orduan, ikusten duzunean murala askotan ez dakizu elementu bat hor zegoen edo beste norbait etorri den eta gehitu duen, orduan, nasketa bat dago murala horretan, ez? Ez dakizu zer den pintada bat, ez dakizu zer den mural bat, ez dakizu zer den grafiti bat, nola esan honuke? Nik uste dut, naiz da legala edo legala izan, naiz da zikindu edo zikindu, kalean aurkitzen ditugun espresio guzti horiek aberazten dute gure herria, eta baita ere deskribatzen dute gure herria. Azkenean, paretatan aurkitzen ditugun elementu guztiak
dire herriaren isla da, ez? Eta hori saietu nahi representatzen. Bestalde hori, niretzako kriston lujoa izan da, olako euskarri izugarria handia eta polita izatea, eta hori, aipatu, hemen agertzen diren batzuk, jendeak batzuk identifikatuko da beste batzuk baino gehiago, batzuk gustatuko dute beste baino gehiago, baina azkenean hori da bizia, ez? Eta gero ere kontuan izan dut hori pasaleku bat dela, ez? Pasaleku bat dela, ez? Eta horako obra ikusteko askotan, horako obra hausnarketa on bat egiteko askotan denbora behar da, ez? Eta askotan guk seguna daukagon muralarekin gauz ezberdinak aurkituko ditugu, gauz ezberdinak deskubrituko ditugu, ez? Eta bueno, hori da gakoa, ez, niretzako. Nahi bali merezte pixka bat gauza gehiago azaltzea, agertzen dire, nik uste dut elementu batzuk deskribatzen dutela Usurbil herria, adibidez, erlazioa sagardoarekin, kupela, lore horiek dire, sagarren loreak, ardiak eta hirifrogak, ez dakite baserria eta hiriaren arteko erlazioa, onda zaurrukiak erabaen agertzen dire abarkak dantzarienak, txalaparta, nazten dut txalaparta kung fuarekin, pixkateren nire rolloak sartzen dudalako, ez? Pixkat, nola esango nuke, murala da, nik hartu dut Usurbil eta filtratu dut pasatu dut nire gorputzatik eta hau da atera dana, ez? Pixkat nahazketa hori, ez? Eta gero hori, koloreen bizitasuna, hori, nik nola da, aspertu da, egin nahi dudan azkeneko gauza jendeari, ez? Orduan, hor dago proposamena, hori ez, hor agertzen da, laboaren gitarra, gaur hitza dago egina grafiti bat, grafiti pintada bat izango baliz bezala, eta hitz egiten du pixka bat, Zumetako taldea, beraiek sortutako talde hori oso garrantzitsua izan dela euskal kulturantzako, baina baita ere referentzia egiten du zein izan barko zen gaur Usurbileko paretatan margotu beharreko murala, ez? Gaurkotasun hori, ez? Eta, bueno, hori, saiatzen ez sortzen, pareta honetan, hori, egotia elementuak hori, direktamente kontaktuan, beste herrian dauden beste muralekin, ez? Adibidez hor, Picassoren buru hori, guztiz, ni nahi nuen erlazionatu dagoen muralarekin, pixkat batu, elementuen bidez, mural hau batu herrian dauden beste muralekin. Eta hori da gutxi gora bera proposatu nahi nuen, gero ere txoko hau mendik aurrera ditu barko zutela Hondarribi tarren txokoak, dago Judas eta hor dago Remigio, ez? Eta biok Hondarribi tarrak gara, orduan, Usurbilen dakazue barrio txino txiki bat. Kaleari aldatu beharko diogu, ez? Etxe beste kaleak kendu eta Hondarribi kalea jarri. Igual Sagarzatu, Orbegozo, Gero guk ere egin genion eskari bat, egia da, pareta honetan, denoberak esan duen bezala denetik topaz zitekeen, grafiti pila bat, pintada pila bat, mural horrek ere baditu ia 25 urte eta oraindik hor jarraitzen du, hemen garai hartan egin zen intsumisioaren aldeko festa baten lekukotasuna adierazten du mural horrek, baina baita ere gaitunk, ez? Gaitunk ere hortze egon, eta gaitunk izan zen Udarregi ikastolak antolatutako kilometro jaiari jarri genion leloa, eta nahi genuen ere, lekukotasun hori hor geratzea, eta nire uste, Judasi eskatu genion, nola baite bere lanean integratzea hori ez genuen, besteak zeudenak ezabatu ditu, naiz eta gero beste modu batetara azaldu diren, baina hori bere horretan utzi nahi genuen, oroigarri bat bezala, eta ni uste dut ere lortu dela, ondo kokatzea gaitun mural berri honetan. Horretarako ez da, argita garbi ikusten duzu zeintzu diren neurriak, mugak, zer egin ezatzen da zer ez, eta ni gainera nire lanean beti kapa horiek daude, bata bestearen gainean, kultura ezberdinetako eraginak,
eta elementu horiek danak, nik askotan esaten dut, erabiltzen ditu dela kultur ezberdinetako elementuak eta horiek elkartu sortzen dela harmonia bat, ez? Eta hori izan diteke, nola esango nuke, mundu ideal baten errepresentazioa, ez? Non kultur guztiak gehitzen dute, ez dute bat bestearen ekin kontra jartzen baizik, eta gehitu, eta beraztu egiten dute, ez? Eta ni saiatzen naiz hori frogatzen lanarekin, ez? Badaude elementuak, hori, mangetatik ateratakoak, eta baina, bueno, azkenean horiek dire nik txikitatik jaso ditudan beste iturri batzuk, esan nahi, eta agertzen dira elementuak komiki amerikarrenak, komiki japonesarenak, baina azkenean horiekin, elementu guzti horiekin sortzen da elkarrizketa bat, ez? Eta, bueno, helburua da hori, islatzea, zein den herriaren, jarrera artearekiko, eta gero bilatu konexioak inguruetako muralekin, ez? Nik uste dute, berak esaten duena, apostu hori artea zabaltzeko herrian oso aberatsa dela, zergatik, alde batetik, erabiltzen dugunean pareta bat, mural bat egiteko, mural hori egin baino lehenago zer egiten dugu, pareta hori egokitu, berritu eta ondo jarri. Eta gero, segurazki pareta hori egongo zazike, jaztak izan, jartzen dugu mural bat, eta txukuntzen dugu herria, aberazten dugu herria, eta sortzen dugu beste, turismo mota bat, ez? Beste erako bisitariak ekartzen ditugu, eta, bueno, nik uste dut hori beti aberazgarria dela, eta ere bai, ejemplo bat, ez? Beste herrientzako. Eta, jazta, gaur egin behar dena dago.